03 patrulla. Eguzkia hartzeko astirik ez. Begira, alkatea dator, iritsi da. Gehiago lortzeko egingo du hau. Hiritar maiteok, Arronako hiri eder honetako alkate izateaz eta hondartzako dutxa berria ere arro inauguratuko dut. Espiatzea ikusia izan gabe ikustean datza. Zertioen entzun albanu. Itxosu epelean murgildu ondoren, dutxa atsegin freskagarri batez gozatzeko aukera izango dugu. Nik kenduko dizkizu dutxatzeko gogoak. Zer trastetzartzen hori? Zoragarri geldituko da. Ez, berandu gabiltzan berriro. Ze izan da hori, aizue. Alkatea dutxara! Alkatea dutxara! Ongi, dutxatuko naiz ba! Pinpilin pausatxo, hemen zeunden? Utzi berriketak, ez azun horri izango den benetako izarra bihar. Molo maixua, iritsi da ordua. Lotxarazi alkatea. Freskaldirako prest dago. Babotzat hartuko dute. Ez dute berriro hautatuko eta neu alkate berria. Goi mailako diseinua. Gorputza indartzen du berezko berotasuna berreskuratu ala. Mundiala! Lagunduko dizut, motz. Eskerrik asko. Altxa! Absismui! Polizia burua zara, aurkitu konponbideren bat. Biharrekaitz oro hau berriro eta gur surf txapelketa. Txapelketa ez estatu eta trumoia entzongo duzu! Hilabeteak daramatzat entrenatzen! Ezin dute guraldia kontrolatu laztana. Benetako alkate batek zerbait egingo luke. Ari nahi zerbait egiten. Utzi nire eskur jauna. Absismui! Wow! Herri teniente lan ordutan eguzki hartzen? Fida zaitez nitaz, jauna. Surf txapelketa antolatuta bezala egingo da. Egon hortxe geldi, jauna! Badator 03 patrulla. Heldu, jauna! Gero arte, presaka gabiltza! Itxaron, ikusi bideo hau! Zer da? Hondartzako grabazioa, lagungarri izango duzue agian! Oi! Gero arte, jauna!
Arimerik ez inguruan. Molo maixua? Molo maixua? Hor zaude beraz? Monstro de Montrea! Hau egarria! Zer? Jau! Damu dut benetan, sarkinen bat zinela iruditu zait. Jakin ezake zertan zeuden oskailuan? Nire azken egitasmoan lanean, hau da, hotzago nola bihurtu, eta hondartzara joatea Islandian egotea bezala izango da. Zu bai genioa zu! Alkate jauna guztien barregarri izango da bihar, eta surf txapelketa kakazar bat! Topa zure molo maitea! Ez! Hori hilea azteko da! Zer? Eraginkorra. Bapo! Baina hile egokitzaile pikin bat behar duzu. Zaude isilik! Zuk egin zure lana bihar, eta ni alkate izandakoan nire aholkulari egingo zaitut. Eta ez egin ezer nik agindua eman arte. Ongi. Ze gertatu zaio autoari? Osto egin da. Bideo hau ikusi behar dugu. Autolasterketa bat? Ez, hondartzako dutxaren inaugurazioa. Festaren erdian hondartza eskiatzeko leku bihurtu da. Alkatea kontua argitzeko eskatu digu. Arraioa, autoak zer duen ikustera noa. Arronako hiri eder honetako alkate izateaz, eta hondartzako dutxa berria ere arroi inauguratuko dut. Itxasue pelean murgildu ondoren, dutxa atsegin freskagarri batez, gozatzeko aukera izango dut. Non dago, non sartu ote nuen? Ongi, dutxatuko naiz ba. Itxaron! Ikusten atzeko zaborrontzi hori, katu begi maltzurroiek, eta hile arre hori ezagutzen duzuen? Pamela! Pamela? Hei, lehenia gurpilazpian sartu zaigun zaborrontzi bera da. Pentsa, hotzak segitzen badu, akabo turismoa. Eta nori leporatuko diote? Alkateari noski betikoa. Eta norrate dago ba guzti honen atzean, Pamela, noski, haren gauza da hotzaren kontua hau. Egia! Surf txapelketa bihar da. Hobedugu zertan dabilen ikertu. Haren bulegoa miatuko dugu lehenik. Itxaron! Ez dut bukatu oraindik! Itzuli! Ederki laburtu duzu bidea, motz! Iepala! Bidea libre! Baltzatozte, mutilak! Zer esan duzu, motz? Zer esan dut ba? Zaindu atea! Barkatu, sargento. Ai! Bingo! Zertan zaudete hor? Ezertan ez, bondani polizia burua! Ezertan ez, ezkinen ezertan ari! Sartu lasai zure bulegora, bondani polizia burua. Naiz gorra aizue. Mortzek entzungo altzigun. Molo doktorean, nor da?
Badakizu nor, txapelketa hasi arte, ez egin ezer, sekulako kolpea izango da. Zertan zaude hor goian? Zera, bombila aldatzen. Ez eman eskerrak, pozarren egin dut. Memelorio hartu ote da zertaz ari nintzen. Hondartzara, Bliskor, zerbait gertatu da. Berandutxo, ez dugu jakingo Pamelak nori deitu dion. Alkateari izan behar diogu. Egin jaitatxok esan dakoa, odeño. Hori da, aurrera. Ez, ondertzara, ez oraindik. Osondo, itzuri etxera. Ez! Eso es! Berri garrantzitsuak ditugu, jauna. Hondartza bere honean berriro, bero eta eguzkitxo. Ederki, maia zigoko zaituztet. Hondamendia bihar gertatuko da agian, surf txapelketan. Oh, ez! Oraingoz, Pamela dugu pista bakarra. Ekaitzaz ez dugu ezer argitu, jauna. Pamelari ez diogu begirik kendu behar. Jauna, alkate jauna, Bondani polizia buruak zurekin egon nahi du, jauna. Pamela! Bizkor, eskutatu! Bizkor! Berri ezin hobeak, alkate. Giro aparta daukagu surf txapelketarako. Odei bakar bat ere ez, zeruan. Badakit hori, baina... Zera, goazen bertara ikustera. Eta bihar surf txapelketa. Polita izango da, Odei bakar bat ere zeruan. Alkatea, 03 patrulla, erantzun! Pamela kalde egin du, zabor kalezu lorantzen joan da. Hemen ez da ageri ba. Alkateari deituko, oi! Pamela! Oi! Aztuko ez duten bidaia egingo dute ganora bakoiek. Nora doa baina? Auskalo! Erregaia agortu zaigu. Izorratzea, kakatxuok! Nire autoak erreserbako erregaiontzia dauka! Borrokarako unea. Ai! Altza parrui! Ai! Nola demontre egin du hori? Lortu duzu hirukotea atzean ustea? Are asko odei batean bilduta utzi ditut! Hurbildago gasolindegia? Ez hitz egin, bultza soilik. Azken odeiaki ez egin dit, baina hau are bikainagoa da, eta neuk gidatuko dut. Oraindik txikitxoa da, baina biharko egundoko odeitzarra. Tira, entebero bat berezi dut.
Jondeizula, Pamela, 03 patrulla basamortu erdian, surf txapelketak porrot bihar, alkatearen emaztea sutan, eta alkatetzan iretzat. Badut hitz egiterik. Auto hautsik. Non daude? Hor! Ea, mutilok, Pamelaren eskutuko pasabidea aurkitu dut. Jupi, jaiki, alferrik da. Atxeden hartzen utzi behar diegu. Ondul egin. Autoa konponduko dut eta zerbait gehituko diot. Hemen izan da, bapatean desagertu da. Nolabait irekiko da, ba. Utzi niri hau. Yep. Ja! Yep. Ja! Ondo! Yep. Hori da! Kontuz! Ui, zer da hau? Lurrikara ala, Oh, banekien! Zerbait aurkitu ote du. Begira, mezu bat. Sorte on Moloren partetik. Ikusi hori. Molo! Goazen atzetik. Ezin naiz jolasean gelditu, tamalez. Hondartzara zuzenean! Ze arazo du? Motorra izoztuta. Probatzen, bati, probatzen. Jaun Andreok, surf txapelketa hastera doa! Eskualdeko txapeldun handienak etorri dira. Nire emazte maitea barne, Georgina Mortxa! Garaian, dena zuzendoan ez, hotzetik babestea izango dut onena. Alkatearen Andrea oso apain egongo da izoztuta. Aupa, Xarmanta! Hori da! Eutxitinko uinaren gainean! Nork nahi du Mortxa izotzarekin? Niri ez dit inork berrekingo birritan. Molo, gelditu legearen izanean. Zebo geldituko zarete oraintxe! Aha, izotza egitekoa dauka. Geldiarazi egin behar dugu. Sakatu bizkorrek gehitutako botoi hoietako bat. Ongi, aukera handia dago hemen. Kontuz! Molo! Ea. Eau. Hirugarrenean ere kale. Nola asmatu duzu? Sakatzeko gelditzen zena? Xurgatu!
Ongi, martxan ziztuan, mor. Eutxi goiari lagunok, otzaldi txiki bat izan da soilik! Azei zer ditua, izotzetan! Askatu! Nahi duzuena emango dizuet! Zer egingo dugu? Kartzelara eraman? Zertarako, Pamelak aske usteko? Burutapen bat dut. Ongi alkate jauna, trastezarrak bazterrera. Iepa panpoxa. Jarri martxan huele. Tatxan! Ez dakit nola eskertu lagunok. Surf txapelketa ederto igaro da, eta Georgina garaile izan da gainera. Jauna, gu laguntzeko gaude. Bide batez, nola dabil gure polizia burua? Azken bi egunotan ez dut ikusi? Otzako gortuta, jauna.